Arratsalde on danoi. 2024ko martxoko 21ko ohiko osoko bilkuriai hasiera emango xau. Gai zerrendan 5 puntu ditugu. Lehenengoa, akten onespena, 2 akta dakau, otsaileko 29ko ohiko udalbatzakua eta martxoko 7ko ez ohiko udalbatzakua. Bigarren puntuan, udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea, hor barruan 2 puntu. 2024ko otsaileko alkate, hirigintza eta ongizate alorreko ebazpenak eta udal jardueraren kudeaketako beste zenbait egintza. Hirugarren puntuan, alkatearen liberazioaren ordezkapena lehen alkate ordearen gain. Laugarrena, portuko obren aurrean Eusko Jaurlaritzari eskaera erakunde adierazpena EH Bildu alderdi politikoak aurkeztua. Eta azkena, 5. erregu galderak. Hasiko gea orduan, lehenengoakin, 2024ko otsaileko 29ko udalbatzaren aktia, baten batek zehoz esateko. Inigo, ez. Eta martxoko 7ko ez ohiko udalbatzaren aktia. Ez da ere? Onartutzat orduan, akta bisak. Bigarren puntuan, udaleko erabaki eta kudeaketaren berri ematea. Dakau, alkate ebazpenak, otsailekoak, 32. zenbakitxi 80, 58 dia guztira, da hortikan, 26 izan dira famili ugarien udal zergetako obarixak onartzia. Badakizue, azkenengo ordenantza fiskaletan jaso gendula obari hori emateko aukeria, eskaera batzuk endia, eta hemen baditzugu 26 onartuta. Zehose, alkate ebazpenetan, zehose ikusi dezue, ez? Hirigintza alorrekoak, otsailekoak, 9 dia guztira, 16tik 24. Zehose? Ez da ere? Eta hirigintza. Ongizaten kasuan urtarrileko ebazpenak ditugu. Deialixan otsaila jartzen dugu, baina urtarrilekoak dia 10 dia. Bai. Bale, nire zerrendan urtarrila jartzeu hemen da, zer dia, 10 honek 7txikan 16ra? 7tik 16ra dia otsailei da okina, izenburan urtarrila jartzen duen otsailekoa. Ai, bale, listo. Orduan otsailekoa dia, ondo. Bai, eske urtarrileko ebazpenen zerrenda jartzeu, da gero ipintzeu 24ko otsaila. Bai. Bale. Horretxek, 10 horrek, dia 3 aparkatze txartel, 5 etxesetxeko laguntza eta neguko ibarko dispositiboan gastuan likidazioa. Lehenengo zatixoen likidazioa. Zehose, zateko, ez? Bale. Udal jardueran kudeaketako beste zenbait egintza hontan, nik nahi noan aipatu, ez da udal jardueria, baina bai nahi noala aipatu korrika, atzo pasau zan gure herritxikan, egixe zan, kriston egualdi xaintzoan, ordua ere egokixea zan, jende pilua egon zan, nahi noan eskertu, mutrikuko korrika batzordiai endeuen lana, ze ordu asko sartu ditue hori dana antolatzen, 40 taldek eta elkartek parte hartu deue, txalotzekua, azkenean olako herritxikixan hainbeste elkartek parte hartzea txalotzekua da, eta nahi neuke aipatu, ni beti nerea, kultura artekotasun taldiak eramantzoan lekukua, oandala 2 urte gure taldeko bunamak eramantzoan, baitxo Euskara Elkartian izenian, eta urten eramandeu kultura artekotasun taldian izenian, eramandeue Diana, Peruko emakume batek, eta Latinka, Bulgariakoak bisak emakumiak, eta bisak herrixan Euskara ikasten dozenak. Eta nahi noan eskertu beuren aleina. Eta, jarraitzeko, beste bat ematek, hemen, bai. Kaixo, arratsaldeon. Kirolari lotuta, juntzan hastian, Mutriku udalak eta pelota federakuntzak hitzarmena sinatu genuen hurrengo 3 urteako, elite txapelketak bai neskanak eta bai mutienak Mutrikun etxeko,
Eta, bueno, ja juntzan ostiralian, lehenengo jardunaldixe entzan. Garapenai lotuta, Merkatu plaza eta Beko plaza berritzeko obrak martxan hasi zian, juntzan hastian. Lanak definitutako kronograman arabera dijuaz, Beko plazan aste honetan ja lurra bukatuko dute botatzea eta hegalak ere hartuko due, eta datorren astean hasiko dira ja tela asfaltikoa ipintzen, eta hurrengo asteako ja harria ipintzen hasiko dira lurrian. Bai esan, hasi geanean obran ikusireuna da egoeria plaziana ezala bat ere ona, segurtasun aldetik ganerez, eta bueno, obra honekin bentsat bai lortuko dana plazia txukundu, ondo ipini eta segurtasuna garantizatu. Merkatu plazai lotuta, barrua ere ja dana bota da, eta datorren astean ja Merkatu plaza barru ere eraikitzen hasiko dira. Bai esan, herrixan ere hor dabil komentazioak, kenduran itxurrixa eta kendurian harriko bankuak berriz ipiniko diala. Bankuak lehen zozen tokixan eta itxurrixa beste toki baten, baina Beko plazan. Bixar, Berdel egunai lotutako ekintzak azten dira. Bixar Berdel aipamena, dakau Zabiel Kulturretxean atzaldeko 8 erdietan, eta Berdel aipamena bukatuta, Berdel pintxo batzuk emango ditugu bertan Zabiel Kulturretxean. Orduan, mendikan gonbidatu, herri osoai, aber animatzen dian, Berdel aipamenea, eta gero horre ongo dian Berdel pintxuak dastatze etortzia. Esan ere, zapatuan Berdel herria emangoro arrauntaldiak moian, eta datorren astiai lotuta, makina bat ekintza doz, ja programatuta, Berdel egunari lotuta edo Berdelari lotuta. Urtero esaten den bezala, lehen hainizek esan du eskerrak korrika batzordiari, eta mendikan bai esan ere eskerrik asko, etortzen dian bolondrez danai, jatetxiai, tabernaxai, azkenian beurun laguntasun gabe, Berdel egun edo Berdel aste hau ezingo izan egin. Eta azkeneko puntua garapenai lotuta, apirilean hasiko dena martxan 2024 urteko lehenengo bono kanpaina. Orduan zehaztuko reu, noiz hasiko gean bonuak banatzen, eta bakarrik esan horixe. Lehenengo bono kanpaina apirilean martxan hasiko deula. Nik atzalde ondan hoi. Nik bakarrikan, pixkat, etxetan jasotzen dezuen agendak ikusten dezuen bezala oso betiak dira, eta kultur eskaintza herrixan dakaguna oso parua da, eta bakarrikan azpimarratu kultur jarduera batzuk oain apirila hasieran datozenak. Eta batxa martxoa maieran oan dakagunak. Alde batetik musika jardunaldiak martxan doz, eta zapatu hontan bertan musika bandak Zabielen kontzertua eskiniko deu, eta jardunaldiak bukatzeko apirilak 13an komentuan Landarbaso abez batzak ere kontzertu emango deu. Horrekin batea, liburuan hilabetia ere dakagu gainean, apirila izaten da hilabete hori, eta hor nahi neuke aipatu apirilak 11an Jon Artano etorriko dela, Juana bere liburua aurkeztea. Eta bukatzeko, aztezanduko oporraldixa ere oantxe dakau gainean, eta antolatu dugu apirilak 4 eta 5erako puzgarriak jartzia polikiroldegian aurrentzat zuzenduta. Hoxe. Gobernantza eta hirigintzatik bilonak hartzei dulako, hiriak irrekogiko gailua dakizuen bezala, gehienak jakingo zuen bezala, ondula pare bat asteola jarri zan martxan. Aktuazio aldetikan maldak aurre ikusi etzan, aktuazio bat egin behar izan zen, eta horrek nola baiteko atzerapen bat eukizuan,
baina, bueno, inguruko urbanizazio lanak eta ja amaitutzat eman daude, bai gelditzen dena da igogailuan elektrizidadean ikutu txiki batzuk egin behar dira, oraindik dago ez daolako azken konexioa egin da, baina, bueno, igogailua erabiltzeko dago, urbanizazioare bai, eta bueno, inguru aurare bai, pixkanaka, oraindik gauzatxo batzuk egiten, pintxaketak eta lanak, pixkat, auzo hori, azken urtetan igual askorik ez deuna behiratu area, behingoz behar da bezala jartzeko. Oso ondo, besteik ez. Bueno, aurrengo dugu orduan. 3. puntuakin jarraitzuko dugu, alkatearen liberazioaren ordezkapena lehen alkate ordearen gain. Bueno, badakizue otsaiaren hasieratikan neun hauala alkatien funtzioak betetzen, hasiera baten igual pentsatzen gendun, zehozen motzo izan zeikela, baina, bueno, luzatzen dihua. Orduan ikusten dugu, hemen derrigorrezkoa jardun osoko figura hori hemen egotia, ze bado nahiko lan, eta orduan, oain arte ni neure lanian jarraitzu dut, eta nahi hemen, derrigorrezkoak zian gauzak betetzen, baina, bueno, ikusten dugu, derrigorrezkoa dela presentzia oso bat hemen. Orduan, erabaki dugu, horixe, ni liberatzia, eta hemendik aurrea, alkatia bueltau arte, neukartzia bere funtzionak, eta, bueno, bere liberazioa. Ez da egitxe badakazuen zehose esateko, honekin lotuta. Ez, ondo, normala. Esan dezu, nahiko lan kargado eta alkate kargoa gehi, zure kasu irakasle kargoa oso gaitza. Pero, baina eta aprobetxau, gaina ikusten engona eta, bueno, animoak emateko jozo bai, alkatiai. Barakigu ez teala momentu honenak beretzako eta, bueno, gu gura alderdizioan metati zenean, eta nire izenean, animo jozo ba. Eta berlazte zen hemen. Gu baita ere, Xabierrak aipatu duen bezala animorik handiena, Josebantzako, nik uste behar bada okerren, hain izan oso lanpetuta, baina igual okerro ez dakit. Errekuperatzeko bidian dagoela eta, bueno, animo eta alden eta denbora gitxien kakotxartian, bueno, beharrezkoa dena baina kakotxartian. Eta alkate ordeari, hain izeri, sorterik eta animorik handiena. Eskerrik asko da, noi, abertzela juten da, nire bide berri hau. Bale, bueno, Joseba entzun dezu, animo, danon partez, badakigu hortzo zelata. Bai. Venga, alkatearen liberazioaren ordezkapena lehen alkate ordearen gain onartzien aldeko bozkak, bago batez onartuta. Eskerrik asko da, noi. 4. puntua. Portuko obren aurrian Eusko Jaurlaritzari eskaera erakunde adierazpena EH Bildu alderdi politikoak aurkeztua. Neuk irakurriko dut. Harreman instituzionaletan ezinbestekoa da elkarren arteko konfiantza eta batez ere errespetua izatea. Erakunde guztien izaerak, egoerak eta azken batean zirkunstantziak batzuk edo beste batzuk izan daitezke. Eta hori kontuan hartu behar da gauzak planteatzeko orduan. Horretan sinistuta, Eusko Jaurlaritzako portuetako eta itsas gaietarako zuzendaritzarekin beste erakunde guztiekin bezala, harreman zintzoa eta jatorra bideratu nahi izan dugu betidanik. Aitzitik, behin baino gehiagotan ikusi dugu, ez dugula modu bereko tratua jaso beste erakundeen aldetik, eta askotan tokatu zaigu gaiak berandu eta kanpotik jakitea. Azken aste honetan bertan, kontutan eukitza, martxoan 13an idatzi gendula hau, aurreko astiai gabiltz, aurreko astiai lotuta, udalak herritarren eskutik eta 3. bideetatik jakindu Eusko Jaurlaritzako portuetako eta itsas gaietarako zuzendaritzak danborratzeko eremuan lanean hasi dela. Poztu gara bai, eremu hori txukuntzeko lanean hasi direlako, baina herriko erakunde nagusi garen heinean, kanpotik eta berandu jakitea ez zaigu zilegi iruditzen. Askotan esan zaigunez, hori ez da gure obra, hori ez da gure eremua, hala da bai. Baina eremu horretara iristeko gure herria zeharkatu behar da, eta gure herrian ere eragin bat sor dezake obrak. Zenbat kostatzen da komunikazio sinple bat egitea udalari,
Lehenengo unetik egin behar denaz jakitun egon dadin, kontuan izan da Mutrikuko herritaren ordezkari gorena dela, baita herritarrengandik hurbilen dagoena ere. Askotan, barkatu, Mutrikuko udalak, borondatea, barkau, beste parrafo batenakan idatzitxata. Borondatea, zintzotasuna eta jatortasuna besterik ez da behar. Mutrikuko udalak herritar guztien ongizatearen alde dihardu lanean. Pertsona helburu hartuta eta horretarako erakundeen arteko koordinazioa, kooperazioa eta kolaborazioa aldarrikatzen du. Horixe da auzolana. Horregatik guztiagatik honakoa adierazi nahi diogu Eusko Jaurlaritzari, legaldia amaitu berri duenari eta aurki osatuko denari. Lehenengua, Mutriku herrian eragina izango duten jarduketak egin behar dituztenean, Mutrikuko udala aurrez jartzea jakinaren gainean, pertsona helburu hartuta, herritar guztiak ondo informatuta egon daitezen. Bigarrena, auzolanaren izenean, bitariko aldiroko batzorde iraunkorra osatzea erakundeen arteko koordinazioa, kooperazioa eta kolaborazioa legeak jasotako hitz hutsak baino gehiago izan daitezen. Eta hirugarrena eta azkena, Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko gure herriko eremuetan gauzatu beharreko jarduketen inguruko informazioa garaiz komunikatzea udalari, eta udalak izan ditzakeen iritziak emateko moduak bideratzea. Honen inguruan... Gure aldetik esan bat etxen deula, adierazpenakin, inongo zalantzaik gabe. Gaina, urte batzuk daramagunak udaletxian, normalian baraki olako adierazpenak eta mozioak eta normalian darduakin etortzaiala, baina, hain guen ez dugu irakurketoretzen. Iruritzezako ondo azaltzen duena, ni uste danon sentsazio, eukidon sentsazioa azkenengo, egoera honekin, ez? Informazioa jatzen juntzan kaletik, eta inok ezakigun horren berri, eta badanok pentsatu hori, ez? Informatu, ez? Aktuatzen hasi aurretik. Gaina kontutan eukitzea, dikia, gai delikaturalo momentuan, da azkenek urteetan herrixan, buruko mina hundixea dagoela ematen, ze gitxio, eose aktuazioa aurretik, mentzat informatu dela. Ez da kostatzen, e-mail bat, dei bat etxia, aktuazio duen gore hau, eta inongo zalantzai gabe uste hori ezinbestekoa da, ez? Orduan, bezan bezala, iruditzako adierazpenak ondo dagoela, eta bat etxen dugu bai keja honekin, eta gero eskarixekin iruditzako oso eskari logikuak diala, eta babes ematen dizu inongo zalantzai gabe adierazpenik. Nik zuen baimenakin irakurringo dut, pizkatu zetxo juntalako, eta... Adierazpen hau, aste honetan jaso dugu imaiez, eta ez dugu euki denbora handirik modu sakon batean aztertzeko. Dena dela jabetzen gara testu inguru berezi baten barruan murgilduta gaudela, hau da, portuko plan bereziko obren azken mugimenduak, beraz, gure hausnarketak hurrengoak izango dira. Batetik, konpartitzen dugu harreman instituzionaletan ezinbestekoa dela, bai konfiantza eta baita respetua. Udal bezala gai konkretu batzuetaz kanpotik eta berandu jakitea ez zaigu guri ere zilegi iruditzen. Hau, frustrazio, impotentzia eta zerre iturri bilakatzen da dudarik gabe. 20 urte luze hauetan gure taldeak honelako egoera ugari pairatu behar izan ditu. Portuko zuzendaritzaren partetik, Eusko Jaurlaritzaren partetik, eta baita gure udalaren partetik. Lege ezberdinetan zehar. Gu nahiko genuke baina askoz gehiagotan gure idatziak ez dute erantzunik jasotzen. Gu ere, gauza askota zoritxarrez kanpotik enteratzen gara. Portuko gai honekiko bilera konkretu batzuetan ez gara konbukatuak izaten. Dudarik gabe hau zilegi da udalarentzat. Zilegi izan da eta zilegi izaten jarraitzen du. Baina ez dezagun ahaztu, Eusko Jaurlaritzak bere konpetentzien barduan zilegitasun berbera daukala udal bakoitzarekiko. Benetan bai da frustrantea.
Eritziak eritzi, helburuak helburu, komunikazioa ezinbestekoa iruditzen zaigu. Horregatik babestuko dugu adierazpen hau. Eta benetan, markatu. Ontsa, justo. Eta benetan espero dugu udalak egiten dituen aldarrikapen hauek Eusko Jaurlaritzarekiko adibide bezala aplika ditzala bere buruari. Adierazpenean esaten den bezala, Mutrikuko udalak herritar guztien ongizatearen aldi dihardu lanean, pertsona helburu hartuta. Herritar guztiak ondo informatuta egon daitezen, bat egiten dugu aldarrikapen horrekin dudai gabe. Batzorde iraunkor baten beharra aipatzen da, baita adierazpenean, honekin ere ados, bultzatu beharreko egitasmoa. Batzorde iraunkor hau. Hain zuzen ere, eta gu deno dakion bezala, portuko zuzendaritzaren partetik, gure kostaldeko portu bakoitzeko eratu berri diren kontseiluak funtzio hauek bete beharko lituzke, orain eratu berri izan dianak. Kooperazioa, koordinazioa uztartuz, idatzian jasotzen den bezala. Kontseilu hauek, momentu hauetan ez dira binkolanteak. Eta, parkatu eta pazientza pixkat, teknologiakin gaur arazo nahiko ditut. Eta partaidetza oso mugatua daukate. Arrazoi honegatik, gure taldeak alegazio zerrenda bat osatu eta bidali zuen portuko zuzendaritzara. Alegazioen helburua zera zen, kontseiluen erabakikortasuna sendotzea eta partaidetza zabaltzea. Bere momentuan eta batzorde ezberdinatan udalak bere alegazio propioak bideratu zitzala proposatu genuen. Gureak baino indar eta pisu handiago eukiko lituzketelako, dudari gabe. Zoritxarrez, guk dakigun arte behintzat, ez ziren bidali. Beraz, lanketa honetan sakontzea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Eta gero, ezin dugu gure ekarpena bukatu, EH Bilduk plazaratu berri duen dikea, portu eta herria adierazpenari erreferentzi bat egin gabe. Aste honetan atera bai dira, bi idatziak, eta erlazio zuzena daukate, bata bestearengan. Aipaturiko azken adierazpen honek, Mutrikuko EH Bilduko portuko aferarekiko daukan azken jarrera jasotzen du, teorikoki, ez? Honen inguruan urrengo hausnarketa baita. Gure ustez, dikearen luzapen obren kontratuaren etetzea bultzatu ditu mugimendu orokor hauek. Baloratzen dugu testuinguru berri honetan, idatzian jasotzen den bezala, Mutrikuko EH Bildun barne hausnarketa eta eztabaida ematea, erabakitzea. Hori idatzian jasotzen den bezala. Portuko afera honekiko. Baloratzen dugu baita ateratako ondorioak plazaratzea eta alderdiaren posizioa hauen gainean finkatzea. Testuan jasotzen den bezala, dikeaz luzatzea, kirol portuari ez, turistifikazioa bultzatuko duen jardurarik ez, pisina estaltzeari ez, herrire eta herritarrei begirako eremua bultzatzea, inguruak herritarren aisialdirako egokiak izan daitezken jarduerak sustatzea. Guzti honekin ados. 20 urte luze daramago planteamendu hauek eta beste osagarri batzuk defendatzen. Gure proposamena, EH Bilduk legebiltzarreko hauteskundetarako programan txertatzea. Eta legebiltzarrean posizio hau mantendu eta defendatzea. Eta enplazamentu berdina egiten diogu Mutrikoko EAJ-ari. Ez dakigu barne hausnarketa propio bat egin duten testu inguru berri honetan, baina ariketa horrek merezi duela uste dugu. Azkenik, eta honekin bukatzen dut. EH Bilduk parte hartze prozesu bat aipatzen du idatzean eta honela proposatu du, azken aste hauetan, udal barnean. Honen inguran, bi aipamen soilik. Portuetako zuzendaritzak zerbaitetan dabilela azaldu zaigu udaletik, eta honen inguruko azalpenak ematera etorriko dela. Hori da, gutxi gora bera, modu oso orokor baten, hauek jakin arte, parte hartzea oso
arriskutsua izango litzatekela uste dugu. Eta bigarrena, ez dezagun ahaztu, orain momentuan, testuinguru elektoral batean murgiltzear gaudela. Parte hartze prozesuak eta elekzioak bateratzea delikatua dela, gutxienez delikatua dela uste dugu. Eta bai, orain bai, bukatzeko, gure taldeak ez du utziko eta ez du etxiko. Gaur egun daramagun lanketa judizialean. Hainbat baliabide eta energia suposatzen badigu ere. 20 urte eta... Jesus... Barkatu. 20 urte eta hainbeste atsekabe ondoren, Eusko Jaurlaritzarengan oso konfidantza gutxi daikagu momentu hauetan. Eta afera guzti honetan, ingurumenarekin bat zentzu eta benetako ikusmire publikoat aldarrikatzen jarraituko dugu. Bale, ez dakit hor gauza asko esan dira. Bai. Batzuk gure emozioekin lotuta, dudagabe, eta saiatuko gea guk zeuk eskatu dezun bezala geu berdina ez etxen zuekin. Geuk eskatzen dixeu Jaurlaritzai eta saiatuko gea geu berdina ez etxen, dudai gabe. Baina gero hor, herriko EH Bilduko adierazpena azaldu dezu baitxa, ez dakitxo handan momentua hemen gu azteko horrekin eztabaidan, guk parte hartu deu, dudagabe, herriko Mutrikoko EH Bilduk hainbat bilera inditzu, partaide desberdinak elkartu ditzu, eta azkenian hori da hortik atea dana, gure barneko parte hartze prozesu txiki baten deu, eta hori da atea dana Mutrikoko EH Bildutik, eta hori da adierazi dana idatzi hortan. Ez dakit niko antxon hasi bihargean horren eztabaidan ezat iruditzen tokixa, baina, eta portuko zuzendaritzako kontua hau eta, batu ginean, azalduko du pixkat, batu ginean, elkarrekin, 3 alderdixok, parte hartze prozesua martxan nahi gendula berriz jarri, ze aurreko legaldixan, lehenengo saiakeria intzan, eta, etzan atea, arrazoi desberdina itxio, berriz, eskaera hori egin genizuen, eta, momentuan ikusi genduen, eskatu zan, portuko zuzendarixai, informazioa eskatzia, izetan hasi baino lehenuo. Eskaeria intzan, agendia okupatuta zakala eta gurekin harremanetan jarriko zala, etzan jartzen gurekin harremanetan, eta bixen bitxartian obra honek hasi zian. Horretxio ere bizkat gure azerriak guk informazioa eskatuta gendukan, bileria eskatuta gendukan, ez zian etorri, eta gainea obra honekin hasi zian. Eta hortik handator gure emozioa. Gero bai, eta adierazi zatzu baitxa, portuko zuzendarixa jarri da gurekin harremanetan, momentuz beurak ez dakela zehatzik, eta ezin digutela informazio hori eman, baina, azte santu aurretikan, eukiko deuela, eta etorriko dela udaletxea, informazioa ematea. Hori da, guri esan digutena. Besteik ez, horixe da geuk ere dakiguna. Ez dakau ize eskutatzeko. Eta, eta etortzen danean abisatuko zazue, klaro. Eskarrik asko. Bale, orduan, bozketa ingo deu. Portuko obren aurrean Eusko Jaurlaritzari eskaera adierazpenen aldeko bozkak. Hau batez onartuta. Eta amaitzeko, 5. puntua, arregu galderak. Hemen maixan zehoze, bat-ematek. Ez? Bai, aipamen bat, Joni kontu bat dakagu pendiente, barkatu. Ekologia batzordea ezin izan daina, azalpenak eman zigun, zinegotziak, ez usteko daukagun salaketan tramitazioa. Bentsat jarraipen egiteko. Ez gira batu, emotzu hau notifikazioa, zelan gazelako aurrekontu batzuk gaz lurreremuko azterketan atxik, eta gero beste gai batzuk bebarakago dio estan da lotuta, baina, azken batean gero informatzua bizkat zertan gabizen, ez? Orduan, hasiera baten ez dakau besteik, gero ontziarinan kampaina informazioena, gaur bukatu dau, astebikoa, ondo junda, pilo jente pasada,
horrek ja etekin batzuk ataten da, jenti bizka kontzientziaten da, eta hori onarte dakaunik, gero beste informazioa, ja engoro urrengo batzordian, eta, jungo baz. Orduan, ia punto danak amaitxuta, udalbatza amaitxuko dugu. Eskerrik asko danoi, horregatik garen.